Bueno, nik nire zeutan kantatu horretikan azalpen txiki-txik bat emango dut. Orain maiatzaren amalautiko egun horretan betetzen da Nakbaren 60. urte muga. Eta, bueno, Nakba arabiera segundamendia esan nahi du. Egun horretan, justu bila bete balu, beteko da 60 urte, Israelek bere estatuaren zorrela darrikatu zuela, palestinarrei jeroen lurraren erdia baino gehiago lapurtuz. Data hori, Nakba esan eta ondamendia esan nahi duela, eta justo izan zen, palestinaren zat, ondamendia, eta hortzik aurrera, bauren lurrean, iesean ibili behar izan dira. Horten, iragan urtean, 2007an, palestina negoteko aukera izan nuen, beraiekin, eta bertso sorta sume hau bango errefuxiatu guztiei eskaini dago. Milaka ez, milioika dira palestinar errefuxiatuak, eta argazki, garaia batako argazki batzuk ekarritut eta guk aurten ateratako batzuk. Batzuk argazki batzuk oso gogorrak dira, baina bizitzare horrakoa oso gogorra batzuk dut bereziki. Etxeatzean utzita, begia mazko guztita, milaka launekin batera, ez ere zetik aurrera. Ilabeteko iesa, luzea eta nekeza, nagusen zeinotik anastea, ezen izango erreza. Bertan errefusiatuta, orain dikan berdurtuta, etxeetan jarri gabe, eta oso duinarere. Egin zenuten aurrera, ezen iztanak abera, zuen borroka gure eredu, ikasteko badaukau. Gaztaroa bombartean, eriotik iesera, gauero bombatatiro gotxak, zapuztu zuen ametxak. Gero okupazioa, fasismoan lezioa, eskondutan osemea daba, aipagabe ezila da. Kien semea gazte hiltzen, zeinen zituen betetzen, jolazten eskola ninduan, jasoz bitiko duruan. Moja espetxean zela, zeinen galbizte krudela, alaba hiten zizueten, sufrimendua ez dineten. Senar
bezala batzutan etxe, baina gehiago espetxe, Palestinako borrokan, bizitza beti zorokan, urtea joan eta etorri, bakea ez unigare, seia markatu da gauza minak, etxipen mazota minak. Iritsi da bukaera, baina ez usazuzera, ez duke nau duen guztera, triste samar aldartera. Naiz barruan dudan pena, ez galdu itxago pena, naiz terren duko saizu laguna, askatasuna negua.